Arratsaldeon ikusle zer modu zongi etorri bertan berri albistegira gaur uztailak 28, hortzirala, asteragoaz egunak utzizkiun albisteekin. Nafarroako gobernua gobernu zentralari eskatu dio Garoña zentral nuklearra atzerapenik gabe eraisteko. 2017ko lehen seihileko zerga bilketa likidoa 9,9,3 hazi da iazko denboraldi berdinarekin alderatuta. Mikel Aranburu kontseilariak jakinarazi du Nafarroak bete egin dituela aurrekontu egonkortasunaren inguruko helburuak. Kaiaba Orkoion eta Kipse Ororbiak bat egitea proposatu du Labek. Foru intereseko inbertsio bezala deklaratu da Leitzako Torraspapel enpresa handitzea. Iruñeko zezenketen aurka 160.000 sinadura aurkeztu ditu Anima Naturalisek. Jendetza bildu da Lakuntzan Euskal Herriko elkartasun jaialdi handienean. Euskal presoen aldeko kalera martxako partaideak ere atortxurro jaialdiaren hasierarekin bat egin dute. Eta gaurko eguneko albisteekin hasteko, Nafarroako gobernua gobernu zentralari eskatu dio Garoñako zentral nuklearra atzerapenik gabe eraisteko. Nafarroako gobernuak erabaki du gobernu zentralari eskatzea Garoñako zentral nuklearraren ustiapenaren baimena berritzeko egindako eskaera ukatzeko eta atzerapenik gabe hasteko ustiapena bertan bera uzteko nahiz eraisteko jarduerak. Nafarroako gobernuak egindako idatzia zentral nuklearraren ustiapenaren baimena berritzeko izapidarekin lotudiko audientzia fasean aurkeztuko da. Baimena berritzeko eskaeraren berri uztailaren 12an eman zen energia nuklearreko zuzendari orde nagusiak igorritako idatzian. Bertan, interesatuek egokitzat jotako alegazio eta dokumentu guztiak aurkezteko epea irekitzen zela iragarri zuen. Zentral nuklearra 1981 urtean inauguratu zen eta behin betiko itxiera aitortu zen ministerioak 2013ko uztailaren bortzean emandako aginduaren bidez, jabeak Nuklenorrek ustiapenaren baimena ez berritzeagatik errentagarritasunik eza alegatuz. Baina enpresa titularrak beranduago berriz irekitzea eskatu zuen 2031 urtera bitarte, hau da, lanean 60 urte bete arte. Nuklenorren planen berri izan ondoren Nafarroako gobernuak 2016ko urtarrilaren 27an onartu zuen estatuari zentral nuklearra berriz ez irekitzea eta eraistea eskatzeko erabakia izan ere, zentral horretako edozein gertaerak zuzeneko inplikazioak izan ditzake Nafarroako zona zabalean, batez ere Ebroren ibaiertzean. Nafarroako gobernuaren erabakian jaso da orduan itxita egondako 2 urte eta erdiko denboraldian zehar eskaera elektrikoak ez duela kalterik izan eta zentrala berriz irekitzeko aukerak ez diela erantzuten interes orokorrei, ez ikuspegi sozialetik, ingurumenaren aldetik, ez segurtasun eta osasun publikoaren aldetik, bai ordea interes ekonomiko partikularrei. Era berean 2016ko martxoaren 2an Nafarroako gobernuak erabaki zuen segurtasun nuklearreko kontseiluaren eta industria, energia eta turismo ministerioaren aurrean agertzea interesatua bezala jasotako izatea arren nuklearrek Garoña berriz irekitzeko eskatutako baimenaren prozeduran sortutako goraberak berare jakinarazi eta audientzia eramatearren hori guztia ebazpena eman aurretik. Eta ekonomia kontuak izpide gaurkoan ere, 2017ko lehen seihileko zerga bilketa likidoa 9,9,03 hazi da, iazko denboraldi berdinarekin alderatu da. Mikel Aranburu kontseilariak jakinarazi du Nafarroak bete egin dituela aurrekontu egonkortasunaren helburuak. 2017ko lehen seihileko zerga bilketa likidoa 9,9,03 hazi da, iazko denboraldi berarekin alderatuta. Horixe erakutsi dute Ogasuneko eta Finantza Politikako departamentuak jakinarazitako zerga bilketaren kopuruek. Mikel Aranburu kontseilariak azaldu du urtearen amaierarako baretuko badira ere, ekainerako pilatutako kopuru horiek azken 3 ekitaldietako aldaketa homogeneoa egiteko aukera ematen digutela. Ildo horretan, 2018 urtearekiko
urtetik urtera pilaturiko aldaketak gehitu dela ikusi da, zuzeneko zein zeharkako zergetan. Bereziki aipatzekoa da pertsona fisikoen errentaren gaineko zergak izandako igoera. Halaber, bezaren inguruan izandako igoera ere aldekoa da. Sozietateen gaineko zergari dagokionean ekaina ez da adierazgarria, hilabete horretako deklarazioa abuztuan aurkezten delako. Modu berean, ondarearen gaineko zenbatekoak ere ez dira oraindik diru bilketaren taulan islatzen, naiz eta kasu honetan kopuruak ezagutu kanpainaren amaieran lotutako datuak medio. Datuak aztertu ondoren Aranburu Kontseilariak adierazi du diru bilketaren kopuruek gobernu honek egindako zerga erreformaren arrakasta bermatzen duela ekonomia ondo doala erakustarekin batera. Zerga erreforma aurrerako jaketa arduratsuak aukera eman du departamentu guztien gastu sabaia igotzeko, zerbitzuen kalitatean hobekuntzak egiteko, aste hauetan gainerako kontseilariek adierazi duten moduan. Modu berean gogoratu du gastu sozialeko politika bat datorrela finantzaren iraunkortasunarekin, baliabideak modu eraginkorrean kudeatuz gero. Ildo horretan, aipatu gastuaren igoeraz gain, kudeaketa onari esker Nafarroak aurrekontu egonkortasunaren inguruko helburuak bete ahal izan dituela adierazi du. Kreditu kualifikazioari naiz hornitzaileei ordaintzeko epeari dagokionean. Eta lan kontuak albiste ditugu gaur baita ere, Kaiaba Orkoien eta Kipse Ororbiak bat egitea proposatu du LAB sindikatuak Kaiabak pairatzen duen egoera dela eta. Bomba hidraulikoak egiten ditu Kaiaba multinazionalak eta aspalditik zekienla jaitsiera egonen zela bomba horien eskariak LAB sindikatuak salatu duenez. Sindikatuaren esanetan enpresak ez du plan industrialik aurkeztu. Orain hilabete batzuk iragarri zuen 100 langile kaleratzeko asmoa. Horren aurrean, Orkoiengo KSS eta Ororbiako Kipse enpresak fusionatzea proposatu du LAB sindikatuak. Neurri hau hartzea kaleratzeak baino merkeagoa dela esan du sindikatuak, izan ere 100 kaleratzeek 15 milioi euroko kostu izanen lukete. Foru intereseko inbertsio bezala deklaratu du Leitzako Torras Papel enpresa handitzea. Proiektua 34 milioi eurokoa da eta horri esker produkzio ahalmena eta paper termikoen eta metalizatuen sorta gehituko da. Leitzako Torras Papel S.A. enpresa produkzio ahalmena eta paper termikoen eta metalizatuen sorta gehitzeko egingo duen 34 milioi euroko inbertsioa foru intereseko aitortzeko erabakia egin du gobernuak. Garapen ekonomikoko departamentuak ondorengoak nabarmendu ditu ekimen honetan. Enpresak egingo duen inbertsio handia, enpresan enplegua finkatzea, eskualdean izango duen inpaktu ekonomikoa, produkzio ahalmena areagotzea, kontsumo berriko materialetan, balio erantzi handiko produktua sartzea eta instalazioaren produktibitatea eta lehiakortasuna gehitzea. Gogoratu behar da Nafarroako gobernuak foru intereseko inbertsio bezala deklara ditzakela foru komunitateko garapen ekonomiko, sozial edo lurralderako garrantzi berezia duten proiektuak. Izendapen hori lortzen duten ekimenek lehentasunezko eta premiazko bultzada izanen dute ondoren Nafarroako administrazio publiko guztiekin egin beharreko izapide ezberdinekin. Era horretan, esate baterako, erdira murrizten dira jarduera ezartzeko, hirigintza plangintza egiteko edo gauzatzeko, irekitzeko edo funtzionamendurako lizentziak izapidetzeko aurreikusitako epe arruntak. Eta Iruñeko zezenketen aurka 160.000 sinadura aurkeztu ditu Anima Naturalisek. Tauromakia abolitzeko eskatu dute eta bide batez Sanferminetan zezenketak kentzeko eskatu dute Iruñeko udalean. Anima Naturalis animalien babeserako erakundeak 160.000 sinadura aurkeztu zituen eren egun Iruñeko udalean hiriburuan egiten diren zezenketen aurka. Tauromakia abolitzea da eskakizun nagusia eta bereziki Sanferminetan ospatzen den zezenen feria egitarautik ezabatzea nahi dute. Udaletxeko bulegoetan elkartu ziren Anima Naturalis erakundeko kideak udal ordezkariekin. Alderdi politiko guztiei idatzi bat eman zieten eta gai polemiko baina beharrezko hori ausartiaz aurre egin diezaiotela eskatu zuten. Idatziarekin batera sinadura guztiak formatu digitalean entregatu zituzten. Iruñan ez ezik, nazioartean ere bildu dituzte firmak, fisikoki eta internet bidez. Iazko Sanferminak baino apur baldenago hasi ziren bilketarekin, eta askoz ere gehiago
lortzeko lanean jarraituko dutela esan du Anima Naturis erakundeko kide batek. Animaliei ematen zaizkien tratu txarren aurka lan egiten jarraituko dutela adierazi du Aida Gaskon Anima Naturaliseko zuzendariak. Iruñeko antitaurina taldeak sinaduraren helburuarekin batekin du, baina gaia Iruñean bertan landu beharra nabarmendu du. Eta jendetza bildu da Lakuntzan elkartasun jaialdi handienean. Iritsi da Atortxurrok elkartasun jaialdiaren 20. edizioari ekiteko unea. Orduak elkartasuna eta musika inoiz ezagutu ez diren mailan bizitzeko. Atzotik hasi eta igandera arte elkartasunok ez duetenik izango, eta ez soilik eszenatoki gainean, hitzaldiak, mendimartxak, errebazkariak ere izan dira. 84 talde holtza gainean euskal preso politiko iheslari eta errefuxiatuen eskubideen alde eta haien senide pairatzen duten urrunketa eta dispertsio politikarekin behingoz amaitzeko zarata eginez. Eta albiste honekin lotuta euskal presoen aldeko kalera martxako partaideak ere Atortxurrok jaialdiaren hasierarekin bat egin zuten. Euskal presoen aldeko kalera martxako partaideak autobusez iritsi ziren atzo goizan Altsasura. Uztailaren 20an irten ziren Gernika Lumotik eta Bizkaiako eta Gipuzkoako hainbat herri zeharkatu ondoren Nafarroara iritsi ziren atzo 8. etapa egiteko. Azken egunean Altsasutik abiatu ziren, eguerdian etxarrean anatzen bazkaldu zuten eta arratsaldean Lakuntzara iritsi ziren han Atortxurrok jaialdiarekin bat egiteko. Oiana Garmendia kalera dinamikako bozeramaleak uste du oso positiboa izan dela jendearen parte hartzea mobilizazioak iraunduen egunetan. Mobilizazioaren helburuetako bat preso iheslari eta deportatuei babesa eta maitasuna helaraztea zen, eta xede hori ederki bete dutela azaldu du Garmendiak. Aldi berean, bakean eta askatasunean bizitzeko preso eta iheslari guztiak kalean eta Euskal Herrian egotea beharrezkoa dela oroitarazi du. Arratsaldeko 6:00 iritsi ziren martxako partaideak Lakuntzara eta Atortxurrok jaialdiarekin bat egin zuten. Aurten 20. aldia du jaialdiak. Etzi ekitaldi politiko eginen dute, kalera dinamikako kidek bertan parte hartzera dei egin diete jaialdira doazenei. Goazen orain eguraldiaren iragarpena zein den ikustera. Gaurkoan uztailak 28 hodei gutxirekin hasi da eguna orokorrean Nafarroa osoan. Arratsaldean ugarituz joango dira eta baliteke zaparrada trumoitsuren bat botatzea. Ipar-ekialdeko haizea ibiliko da, tarteka bizi eta temperatura maksimoak asko igoko dira. Iruña aldean bero hodeiak garatuko dira eta balitekean hemenka zaparradaren bat izatea. Iparraldetik finkatuko den haize ahul bizia ibiliko da eta 31 eta 16 gradu arteko balioa utziko ditu. Baztanen bero hodeiak sortuko dira eta zaparrada trumoitsuren bat bota dezakete. Ipar-ekialderantz joko duen haizea ibiliko da, tarteka bizia izango dena eta 23 graduko maximak eta 15 graduko minimak izango dira. Bihar Iruña aldean hodeiak nagusi goizean, baina eguna aurrera egin ahala gutxituz joango dira. Ipar osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, tarte biziekin eta temperatura berdintsu mantenduko da. Baztanen bihar giro hodeitsua lehenengo orduetan, zirimiria egiteko posibilitateekin. Arratsaldean zerua oskarbi gelditzen joango da eta iparretik finkatuko den haize ahul bizia ibiliko da. Temperaturari dagokionez, maksimoak zertxobait jaitsiko dira. Uztailak 28 gaur hortzirala goazen egunak utzizkigun albisten errepasoa egitera titularrekin. Nafarroako gobernua gobernu zentralari eskatu dio Garoña zentral nuklearra atzerapenik gabe eraisteko. 2017ko lehen seihileko zerga bilketa likidoa 9,9% hazi da iazko denboraldi berdinarekin alderatuta. Mikel Aramburu kontseilariak jakinarazi du Nafarroak bete egin dituela aurrekontu egonkortasunaren inguruko helburuak. Kaiaba Orkoion eta Kipse Ororbiak bat egitea proposatu du Labek. Foru intereseko inbertsio bezala deklaratu da Leitzako Torraspapel enpresa handitzea. Iruñeko zezenketen aurka 160.000 sinadura aurkeztu ditu Anima Naturalisek. Jendetza bildu da Lakuntzan Euskal Herriko elkartasun jaialdi handienean.
Euskal presoen aldeko kalera martxako partaideak ere atortxurro jaialdiaren hasierarekin bat egin dute. Eta hauxe izan da dena gaurkoz, bertzerik ez, mila esker zuen arretagatik eta asteburu ona izan. Astelehenean berriz ere itzuliko gara, hemen ordu berean eta leku berean. Laktu jogurta, astindu eta edan. Orain ere, laktu jogurta gaingabetua, 100%! Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta pinpon. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.